Herri bat gara, erabakitzeko eskubidea daukagu. Herritarron garaia da. Hiru deia nagusi hauen atzean, herriz herri gure esku dago dinamika herritarra abian da. Erandioko herritar desberdinok Euskal Herriaren erabakitzeko eskubidearen alde batu eta ahalik eta jende gehien batzeko asmoz gogotsu gabiltza lanean. Erronka handia daukagu aurretik. Ekainaren 8an Durango eta Iruña elkartuko dituen giza katean parte hartzera Laureon Erandioztar baino gehiago eramateko asmoa bai dugu. Arratzate izango da Erandioztarren eskuak lotu eta gizakate erraldoian parte hartzeko lekua. 21 kilometroa hain zuzen ere. Oraindik erosi ez badutzu, gizakatean parte hartzeko egin zaitez zure metrokidearekin. Datorren igandean, martxoan 23, aukera ederra daukagu Erandio martxan izeneko ekimenean parte hartzeko. Goizetik hasita martxa, tailerra, herri kirolak, bazkaria, erromeria, izango bai dugu Erandio goikoan. Goizeko 10:00 Erandioko metrotik eta aldi berean Astrabuduko Josu Murueta plazatik Erandio goikoara oinez martxan jarriko gara. Beraz, denok gonbidatuta zaudete, gurea den erabakitzeko eskubidearen giro ezin hobean aldarrikatzeko. Eskuz esku Erandio martxan da. Orain eta etorkizuna gure esku dago. Laster lortu dezakeguna gure esku dago. Hormak eta resiak ez ditu maite, elkarrekin bizi nahi dugu solik. Ez dugu beste ino